Europar Batasunak herrialdeen politika, hainbat politika alorretan inpaktu oso handia izan du. Adibidez, ekonomia arloan, finantzen arloan edo ingurumen politikaren esparruan. Halaber, eragin hori ez da hain handia izan arlo fiskalean, unanimitatearen bozka sistema dela eta. Globalizazioa testuinguru moduan izan da, kapitalen mugikortasunarekin eta digitalizazioarekin, argi geratu da behin baten estatuek zuten ahalmena zerga sistema justu eta eraginkorrak ezartzeko ahalmen hori asko murriztu dela. Hau gaur egun oso argin eta nabarmen geratu da multinazional digitalen kasuan. COVID-aren krisiari aurre egiteko eta susperraldi ekonomikoa garatzeko behar dien funts publikoak lortzeko, lehendabiziz eta lehen aldiz, Europar Batasunak zor propioa sortzeko aukera zabaldu da, eta baita ere pilar fiskal horren eremuan beste bi rekurtso propio berriak sortzeko aukera posible izan da. Adibidez, plastikozko ontzien gaineko zerga berria edo importazioen emisioen gaineko muga ajuste sistema. Hau neurri berri hauek eta OCDEren arloan aurrera pausuak sozietateen zergaen gaineko tasa minimo bat akordioaren aurrera lortzeko, testuinguru honek azkon ikuspuntuz mugarri modun ikusi da pilar fiskal edo zutabe fiskal horretara ailegatzeko aukera gero eta hurbilago izango balitz bezala. Gai hauek edo posibilitate honek merkatu komunaren eta funtzionamentua hobetzeko potentziala du, eta baita ere hiritarren eta instituzio europarren arteko erlazioa garatzeko aukera bebai izango litzateke. Azkenik, hauek dira hurrengo Europar Batasuneko etorkizunari buruzko konferentzian jorratuko diren gaiak.